Kaixo, Martxelo Otamendi naiz, Berriako zuzendaria. Nik izizuet kontatuko nor naizen segurazki zautuko duzulako, jaingo duzulako. Nik bakarrik eskerrak eman izizuet Berria lagun zaretelako. Duela urte batzu Kataluniatik ekarretako proiektu bat izan zen Berria lagun arrakasta handiarekin garatu duguna Berrian. Eta sekulako arnaz ekonomikoa, baina ez bakarrik ekonomikoa, baita ere arnaz soziala, arnaz humanoa eman diguna, ez jakite horren beste lagun zaudetela hilero edo urtero Berria lagunari diruntza ematen eta aina prest zaudetenak Berria lagun kide izateko eta Berria lagun kontzeptu berri honek, webune honetan ikusiko duzuen kontzeptu berri honek ematen zuen aukera hori baliatu, profitatu eta gure garai baten esaten genuen komunitate horren bazkide, kide, partaide, parte hartzaile izateko, gutako bat gehiago izateko eta hori da egin nahi duen, eskerrak eman horren eskuzabal eta horren modu konprometituan gurekin zaudetelako.